Kaixo. Kaixo. Momentu bat itxoingo dugu. Kaixo. Bai. Bueno, ba, egun on guztioi, hemen zaudetenoi eta pantaila atzetikan zaudetenoi ere. Ba, ezer baino lehen, ondoan ditudan emakumeak aurkeztuko dizkizuet. Bueno, Raquel San Sebastian, bera da Adin Berriko zuzendaria, eta Ana Monge, Tolosako Inmakulada Lanbide ikastolako zuzendaria da bera. Eta aurrerago azalduko dugun moduan, bertan ematen da arreta soziosanitarioko profesionaltasun ziurtagiria lortzeko ikastaroetako bat, ez? Eskerrik asko bioi, gaur gurekin egoteagatik, ez? Gaur aurkeztuko dugun Adinprest izena du ikastaroak eta helburu nagusi bat du, zaintzaileek profesionaltasun ziurtagiria eskatu ahal izatea. Ondoren, besteak beste, laguntza pertsonalerako prestazio ekonomikoaren esparruan lan egin ahal izateko, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak Adin Berri Fundazioarekin lankidetzan garatu du ikastaroa eta mendekotasuna duten adineko pertsonen zaintza du, helburuetako bat, ez? Gaur egun Gipuzkoan hogeita hamaika milatik gora pertsona daude mendekotasun egoeran eta aurreikuspenak dio 2030erako 36.000 izango direla. Beraz, hazkunde nabarmen bat edukiko degula, ez? Gainera, jakin badakigu, hala adierazi digutelako, askok euren etxeetan bizitzen jarraitu nahi dutela, konfiantzazko, ingurunean eta zainketa egokiekin, ez? Hau da, etxean eta ondo. Hori horrela, doako ikastaro honen nahia da zaintzaileei profesionaltasun ziurtagiria erraztea, etxeetan arreta soziosanitarioa eman ahal izateko. Horrez gain, ziurtagiri honek ahalbideratzen du mendekotasuna duten pertsonek laguntza pertsonalerako prestazio ekonomikoa eskuratu ahal izatea, zein zaintzaile bat kontratatu ahal izateko. Eta datuei erreferentzia eginez, lurraldean gaur egun mendekotasuna duten 6.972 pertsonek jasotzen dute laguntza pertsonalerako prestazio ekonomikoa eta 4.408 zaintzaile daude kontratatuta. Señalaba en euskera, nos encontramos hoy aquí para presentar el inicio de la tercera ya edición del curso Adinprest, una iniciativa que nació con la finalidad de acreditar a las personas participantes con el certificado de profesionalidad en el marco de la prestación económica de asistente personal, ¿no? Lo que venimos a llamar la PEAP. La Diputación Foral de Guipúzcoa, en colaboración con la Fundación Adinberri, ha impulsado esta formación gratuita para preparar a profesionales en el cuidado, sobre todo en el cuidado de personas mayores dependientes en sus domicilios, ¿no? Y con este proyecto tenemos el objetivo, queremos dar respuesta a una realidad que nos interpela cada día y además, cada día más, ¿no? Nuestro territorio cuenta con una población cada vez más envejecida, con un número creciente de personas en situación de dependencia que, y así nos lo manifiestan, desean recibir los cuidados necesarios en sus propios hogares. A fecha de hoy son 31.024 personas en situación de dependencia en Guipúzcoa y las previsiones nos hablan de que para el año 2030 se prevé que sean cerca de 36.000 personas, ¿no? Sabemos además, porque así nos lo manifiestan, que la mayoría de ellas quieren vivir o continuar viviendo en sus casas, en su entorno de confianza y, eso sí, con los cuidados adecuados, ¿no? Que además, cuidados que cada vez son mayores, ¿no? En casa, en definitiva, pero bien. Y esto es lo que perseguimos con este curso, ¿no? Que es gratuito, que tiene como objetivo facilitar la obtención del certificado de profesionalidad en el ámbito de la atención sociosanitaria a personas en el domicilio y, bueno, pues está enmarcado dentro de la prestación económica de asistente personal. Lo decía también en euskera, son en Guipúzcoa ya 6.962 las personas dependientes que reciben esta prestación económica de asistente personal y, bueno, por el otro lado, ¿no?, el lado de las personas trabajadoras, son 4.408 las profesionales que están en este programa para apoyar las actividades básicas de la vida diaria, garantizando bueno, pues que quienes necesiten, ¿no?, esos cuidados puedan seguir viviendo en su hogar, en su domicilio, con la mayor autonomía posible. Azpimarratu nahi dut gaur egun errealitate bat dugula aurrez aurre eta zaintza lan gehienak emakume migratzaileek egiten dituztela, ez? Familiek zuzenean kontratatuta. Hala ere, prestakuntza ibilbide malguerik ez dagoenez, zaila da horietako askok akreditazio ofiziala eskuratzea eta horrek zaildu egiten du aurrez aurre dugun egiturazko ezberdintasuna gainditzea. La PEAP ha demostrado a lo largo de estos años ser una herramienta esencial, ¿no?, fundamental para muchas familias que encuentran en ella, en la prestación, el respaldo necesario para asegurar los cuidados de calidad en el hogar. Y, bueno, pues desde la Diputación el objetivo que tenemos es claro, ¿no?, profesionalizar el ámbito de los cuidados y dotar de competencias técnicas a las personas cuidadoras para que las personas en situación de dependencia reciban en sus hogares atención de calidad. Mendekotasun egoeran dagoen edonork eska dezake prestazioa bere udalerriko gizarte zerbitzuen bidez, eta eskaera egin ondoren aldundiko profesionalek balorazioa egiten dute etxean mendekotasun maila eta laguntza premiak zehazteko, ez? Laguntza pertsonalerako prestazio ekonomikoa eskuratu ahal izateko baldintza batzuk bete behar dira, besteak beste, Gipuzkoan erroldatuta egotea eta zerbitzua emateko lan kontratu bat dagoela egiaztatzea, kontratutako pertsona adinez nagusia izatea eta arreta soziosanitarioko lanbide kualifikazioa edo aparteko formazioa izatea. Las cuantías de la ayuda económica, de la prestación económica, varían en función del grado de dependencia y también de los recursos económicos de la unidad convivencial. Si miramos un poco cuál ha sido la evolución de esta prestación, ¿no? Es interesante observar el crecimiento constante del número de personas beneficiarias, ¿no? 5.974 en el 2021, si vemos la evolución, 5.856 en el 22, 6.219 en el 23, 6.414 en el 24 y en el 25 nos situamos ya en las 6.962, ¿no?, actuales. Esta evaluación muestra que cada vez hay más familias que optan, ¿no?, por este recurso para seguir viviendo en casa con los apoyos necesarios. Y desde la Diputación reafirmamos nuestro compromiso con este modelo de atención y creemos firmemente que cuidar bien también significa cuidar en casa con profesionales cualificados y con derechos. Raquel San Sebastianek programaren inguruko xehetasunak emango dizkigute jarraian, beraz, Raquel, zurea da hitza. Bai, mila esker, Maite. Egun on guztioi, diputatuak ondo dioen bezala, hemen gaude gaur bilduta, prestakuntza programa honen edizio berri bat aurkezteko. 3 dira dagoeneko eta 300 pertsonatik gora formatuko ditugu lan ildo honetan, gero baditugu beste lan ildo batzuk ere. Eta emaitza oso onak lortzeaz gain, premia larri eta gero eta handiagoa den premia bati ere erantzuten dio. Biztanleriaren zahartzeak gero eta zainketa gehiago eskatzen ditu eta kontuan hartuta biztanleriaren ehuneko laurogeik etxean zahartu nahi duela, Gure helburua zaintza horiek profesionalizatuak izatea bermatzea da hain zuzen ere, ez? Ildo honetan, Adinberritik eta zainketa eta gizarte politiketako sailarekin batera, prestakuntzarako programa integral bat lantzen ari gara, Adinprest izenekoa, marko honetan ezartzen da edizio hau eta programa hau hain zuzen ere. Eta esaten ari garen bezala, sektorea profesionalizatzeko eta duintzeko estrategia bat da. Hiru modalitateak lantzen ditu, alde batetik lanerako formakuntza, formakuntza arautua eta formakuntza jarraia. Guztira Adinprestek 6 jarduera ildo ditu eta berrikuntza bultzatzen eta prebentzio eta zainketa praktiketan lantzen du. Como os decía, la Fundación Adinberri, junto con el Departamento de Cuidados y Políticas Sociales, venimos trabajando en toda una estrategia, es un plan de formación integral, le denominamos Adinprest, y es una estrategia para profesionalizar y dignificar el sector, promoviendo, como decíamos, la formación ocupacional, la reglada y la continua. Este itinerario, decir que no surge de la nada, es el resultado de un diagnóstico compartido de la escucha activa a instituciones, profesionales del ámbito sociosanitario, entidades de cuidados, agentes sociales y centros de formación, centros educativos. Entre todos y todas hemos detectado la necesidad de profundizar en competencias técnicas como la ética profesional, la innovación, el abordaje de la soledad o el final de vida. Y también en habilidades personales, ¿no? Como son la comunicación, la gestión de conflictos o la mejora continua. Ziur gaude beraz trebakuntza dela zainketa eredu berri baterantz igarotzeko aukera emango digun palanka. Eredu berri hau pertsonalizazioan, berrikuntzan, parte hartzailetzan eta ikuspegi komunitarioan oinarritzen da. Como decía, estamos convencidos, por tanto, de que la capacitación es la verdadera palanca, ¿no?, que nos va a permitir transitar hacia un nuevo modelo de cuidados centrado en la personalización, en la innovación, la participación y el enfoque comunitario. Un modelo que sitúa a Guipúzcoa, ¿no?, como referente y que además busca atraer a las nuevas generaciones a este sector con un enorme valor social. El programa que presentamos hoy es un curso ad hoc, y quiero subrayar eso, es un curso personalizado que pretende, como decimos, mejorar la empleabilidad de las cuidadoras, sí, también, y también para dignificar su labor y también, como decía la diputada, derribar las barreras que hasta ahora dificultaban su acceso a esta formación, como son la conciliación, la brecha digital o la inseguridad o dificultades idiomáticas. Con ello, estamos construyendo, como decimos, un futuro en el que la profesionalización de los cuidados sea una realidad accesible para todas. Proiektu hau ahalbidetuko duten hiru formakuntza zentruen zeregina azpimarratu nahi nuke ere, Nazaret zentroa Donostialdean, Inmaculada Lanbide ikastola Tolosaldean eta baita ere Plaiaundi Bidasoan. Zuen lankidetzari eta konpromisoari esker, Gipuzkoako lurralde oreka bermatzea eta prestakuntza gehien behar dutenei hurbiltzea lortuko dugu, beraz, osatzen duzuen profesional guztiei gure eskerrik beroenak. Quisiera concluir con una idea central. Esto no es solo un plan de formación, es un compromiso colectivo, como decimos, un paso adelante hacia un sistema de cuidados más justo, más humano y más sostenible. Eta bide hori elkarrekin eraikitzen ari gara, ekosistema osoaren parte hartzearekin, hobe zaintzea, hobe bizitzea dela uste dugulako danak, hortan sinisten dugulako. Beraz, eskerrik asko. Eta orain hitza emango diot Ana Monjeri, berak bai xehetasun gehiago ze azaldu dezan programa. Bai, programa honekin orain dela 3 urte hasi ginen, eta egia esan erantzuten diola, gaur egun daukagun eta geneukan arazo bati, ez? Dala gero eta jende migrante gehiago ditugula etxeetan lanean daudenak, baina titulazioa behar dute, formazioa behar dute, familietan lanean jarraitzeko, eta ez bakarrik lanean jarraitzeko, baizik eta kontratu eta arautu moduan, modu arautu batean sartzen joateko. Orduan, egia da zailtasun handiak dituztela hauek modu formal batean hezkuntzara integratzeko, eta eredu hau orain dela 3 urte, Adinberrik pixkat aurkeztu zigun aukera desberdinak eta egin daitekela zerbait egokitua beraien zailtasunei aurre egiteko. Eta orduan, jarri gendun plan hau martxan, orain dela 3 urte, eta hemen gabiltza gero eta jende gehiagorekin, eta honen puntu fuertenetako bat nik esango nuke, jartzen dugula asteburutan, beraiek, larunbatetan, beraiek, atsedena daukate, deskansoa daukate, eta ikasteko egun egokia ikusten dugu dela, eta ikastolara etortzen dira, bai, Playa Handira, Nazaretera eta Tolosara. Etortzen dira elkarrekin egun, astean egun batean elkarrekin eta modu presentzialean ere egitea oso garrantzitsua ikusten dugulako. Eta gero astean zehar bai malgutasun handiagoa daukagula. Malgutasuna, baina izugarrizko jarraipena egiten diegu, eta beraiek astean zehar izaten dituzte ordu pare bat, deskansoa, eta ordu horietan, beraiek beraien eguneroko ekintzei, etxeko lanak edo egiten dituzte, eta horretaz gain daukate, bideodei bat nun elkarrekin eta beraien tutorearekin, egiten dute egunerokoaren jarraipena eta laguntza, eta egia da oso flexiblea izaten dela, batzutan beraien egoeraren eta kontestuaren arabera, batzutan egiten dute arratsaldeko 5etan edo egokitzen dute 6etan, eta egia da hor, malgutasun handia dagoela eta egunetik egunera, egokitzen joan daitezke. Beraien erantzuna oso ona izan zan, hasi ziren guztiak bukatu zuten, eta horretako adibide bat da gaurko eguna, ez? Saiatu garela ikasle bat ekartzen, beraiek adierazteko, nik uste dut lehen pertsonan, ez, bizi izan duten eta nola eman duten ikaste prozesu guztia, zeren eta oso pozik bukatu zuten, harro, zeren eta zailtasunetik gai izan ziren, ikasketa hauei aurre egitea, eta gero, dispositiboan sartu dira poliki-poliki danak, eta ja zertifikatua lortzeko bidean jarri ditugu, baina ezin izan dute denak lanean daudelako. Eta hori da adibide nagusienetako bat, ez? Programa honena. Eta berak esan duen bezala, gero eta jende gehiago egongo da, eta egia da azkeneko 3 urteetan ere guk urtetik urtera nabaritu dugu gero eta eskaera handiago dagoela. Eta horietako programak martxan jartzen direnean segitun betetzen dira. Egia da, eta familientzako ere, aukera handia da. Zeren eta beraiek ere denborarekin ere behar dute, eta orduan, egokitzapen hori egiten da pixka bat beraien atsedenaldietara egokitua. Eta hortikan, ez, pixka bat, programa honen arrakasta. Lo que quería decir es que llevamos ya 3 años con este programa, empezamos Nazaret y yo, y luego se ha incorporado Plaiaundi, y que este programa da una respuesta a las necesidades reales que hay hoy en día en los domicilios con las cuidadoras, que hay mucha gente que está trabajando entre comillas, sin ningún tipo de titulación ni formación, pero para incorporarse un poquito al mundo laboral reglado, necesitan una titulación y necesitan una formación. Pero tienen grandes dificultades de hacer frente a una formación formal por la disponibilidad que tienen las familias y por su horario. Entonces, este programa Es una de las claves del éxito para mí de este programa es que se adapta, pues, a las 2 horitas de descanso que tienen durante el día, y que en esas 2 horas, pues, tienen una hora de tutorización y seguimiento con el tutor de todas las tareas y lo hacen en equipo, y que son flexibles, se pueden adaptar un poquito a su momento de descanso, que a veces algunos días puede ser a las 5 de la tarde, otros a las 6 o a las 4, ¿no? Que es un marco muy flexible. Y luego los sábados ya se vienen al colegio y hacen una formación grupal y asistencial, que es muy importante también para que se pongan caras el seguimiento y para que desde los talleres que tenemos en los centros, para que complementen ese aprendizaje que van haciendo durante la semana desde casa. Acaban muy contentas, la verdad que, la valoración fue superpositiva. Y una de las cosas, y uno de los puntos que fue superpositivo es que hoy hemos intentado traer a alumnas para que cuenten en primera persona su experiencia, que es lo más importante, y están todas trabajando. Y no hemos podido traer a nadie. Pero bueno, traemos los contactos por si le quieren llamar fuera del horario de trabajo. Y yo creo que, y esperemos que este año también, que tenemos ya los grupos a tope, y bueno, alguna plaza hay todavía, pero ahí vamos incorporando. Y esperemos que también todo vaya bien y a seguir respondiendo a las necesidades y adaptándonos a los centros, pues un poquito a las necesidades de las familias, de las migrantes y a todo. Sí. Igual eso, remarcar que todavía está abierto, ¿verdad? Sí, está abierto, sí, está abierto. Empezaremos ya en breve, pero todavía, si os queréis poner en contacto con cada centro, o bien en Nazaret en Donosti, Playa Handi en Irún, o en Inmaculada en Tolosa. Os atenderemos y si hay un hueco, os cogeremos. Galderak. Las 80 plazas, o sea, ¿es el tope de plazas que ofertáis o son las 80 personas que están apuntadas ahora? Son las plazas que tenemos en este momento. Mínimas, son 80 mínimas, sí. Sí, mínimas, sí, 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 sí. Son las plazas que tenemos, sí. Quiero decir que se pueden apuntar más de 80 personas. Eso es, vale, eso es. Ya habéis llegado a esa, eso es. Normalmente se hacen grupos, ¿verdad? Sí, se hacen grupos, los grupos son de 20. Pero bueno, que se apunten, ¿eh? Que se apunten porque para nosotros también es importante, si no hay justo ahora para empezar, pero saber con qué necesidades y con qué bolsas de trabajo estamos contando los centros, para saber si se puede sacar otro cupo. Quiero decir que se apunten y nosotros si podemos dar respuesta a 20, 22, daremos. No hay ningún problema. Hortaz, orain ez dagoen edizioan Orain hasiko den edizio honetan 80 lagun, eta guztira 2022tik 300 bat gutxi gora Hori Hori da. Hori da. 11 bat talde atera ziren lehen hau, 200 bat pertsona, eta orain 280, 300 bat. 2022tik. Hori da. Maite, has comentado antes Bai. 4.408 profesionales que están en el programa. ¿Qué tipo de implicación o cómo? Bueno, estos son para atender a las 6.000 y pico personas que reciben las prestaciones económicas, pues las personas que están trabajando y que a nosotros nos consta, nos tienen que acreditar que tienen ese contrato laboral y como puedes comprobar por los datos, hay personas que trabajan con más de una persona dependiente, ¿no? Esto establecen en función de las necesidades que la propia persona dependiente tiene, en coordinación con las familias establecen cuáles son las necesidades que tienen y bueno, pues en torno a la oferta también que hay de trabajadoras en este caso, pues tampoco es muy amplia. Hay personas que trabajan en más de un domicilio en función de la carga de trabajo que tenga en cada uno. Un poco, lo puedo suponer, pero el perfil de las personas que acuden a estos cursos, ¿cuál es? Hauek migranteak dira, adin guztikoak izaten dira, 20 pikutik 40 urte arte ere, eta gehiago ere. Anitza da, oso perfil anitza da, migranteak dira, gehienak emakumeak, bai, hori da, bai, emakumeak danak, bai, emakumeak, migranteak, eta egia esan guk urtek damakigu programa hauekin, eta migrante guzti hauek formatzen, zertifikatzen, ditugu etxe, famili pila batetan, eta gehiengo batek oso ondo ari dira erantzuten, hori ere esan behar dugu, Eta bai, emakumeak dira gehiengo bat, eta nahiko motibatuak eta behar handiarekin. Rakelek aipatu du hasieran, ez? Hasieratik konturatu ginen eta erabaki genuen dibertsifikazioa bultzatu behar genuela, hau da, ez bakarrik abian jartzea trebetasun programa bat halako perfil batentzako, baizik eta dibertsifikazioa bultzatu eta ahalik eta eskaintza gehien eduki, azken finean, ahalik eta profesional gehiago eukitzea zaintzan trebatuta. Hori da, beste lan ildoetako bat, lehen hau sei aipatu ditut, da proiektu singularren bitartez, baita ere formakuntza zentroekin, pixka bat formazion formal esaten zaion hori. Honen berezitasuna da, Ando adierazi duen bezala, pertsonalizatua eta ad hoc dala pertsona hauentzako. Astean behin, hori, larunbatetan presentziala, baina gero etxean, de hecho, materiala ematen zaie, etxean ere formatu daitezen. Eta gero ditugu, bestelako baita ere sentsibilitate formakuntzak profesionalei gaur egungo egoitzetan daudenak. Adibidez, hor ere beste lan ildo bat jorratu dugu. Gure kasuan ere silver ekonomiari lotuta profesionalei bideratuta beste formakuntza bat, osea que lan ildo ezberdina ditugu. Bai, Maitek dien bezala azkenen beharra geroz eta handiagoa da eta lan ildo ezberdinak egia lantzen. Vale, cambiando un poco de tema y dirigido a la diputada, nos preguntan desde Onda Cero, ¿cómo valora la Diputación los 3 días de huelga convocados por las trabajadoras de las residencias? Es verdad que estamos en 3 nuevos días de huelga y lo que la Diputación está haciendo es observar con mucha atención qué es lo que se está produciendo en los centros residenciales de toda Guipúzcoa, sobre todo con la inspección muy activa, la mesa de negociación entre la parte sindical y la parte patronal está abierta y lo que tenemos es la confianza de que se pueda solucionar y puedan llegar a un acuerdo lo antes posible, porque el reto que tenemos entre manos también de adecuación de los centros residenciales al nuevo modelo es muy grande y en eso confiamos y a eso interpelamos. Euskeraz esan dezakezu mesedez? Bai, bai, egia da, hiru egun ditugula orain greban, eta aldunditik egiten ari geana da, ikuskaritza oso tente eduki, ziurtatzeko, egun hauetan zehar ere ematen den arreta egokia dala, eta beste aldetikan, mahaia zabalik dago, hor daude, patronalak eta sindikatuak hitz egin beharra dakaten guztia hitz egiteko, eta konfiantza daukagu, ahalik eta azkarren akordio batera iritsiko diala, eta denok bideratuko ditugu, ez, ditugun ahalmen guztiak, eredu berrira egokitzeko, ditugun egoitza guztiak. También quería aprovechar, hoy salió en el boletín que se ha parado el proceso para el tema de las plazas concentradas de las residencias por las obras de Txara 1, por explicar un poco qué ha pasado, porque a qué se ha Sí, ha habido un problema técnico en el aplicativo, entonces para garantizar que pueda haber la mayor oportunidad de los centros residenciales para ofertar plazas, lo que se ha decidido de manera rapidísima y urgente es paralizar el plazo para poder solucionar el problema aplicativo que hay, pero vamos con plazo suficiente, vamos con margen. con lo cual no va a afectar para nada al objetivo que tenemos, que es poder hacer los traslados en diciembre, con lo cual empezar las obras en diciembre, con lo cual para ese momento estará seguro toda la concertación ya resuelta, las plazas que vamos a ocupar con el traslado de Chara y otras más que también están incluidas en ese paquete de nuevas concertaciones. Responde a un problema en el aplicativo que estamos solucionando y a modo de garantía pues, hemos decidido bueno, pues, epea etetea, paralizar el plazo. El problema aplicativo, ¿qué es? O no sé. No, un problema, o sea, técnico, sí. Bueno, ba, honaino orduan, ba, bakarrik geratzen zait eskertzea, ez, parte hartzen dezuten guztiei egiten dezuten lan guztiagatik, eta bueno, ba, geratzen zaizkigun plaza horiek betetze aldera, ba, jendia animatzea, parte har dezatela, ze oso interesgarria izango dala. Mila esker. Eskerrik asko. Mila esker.